Ibai, gomezen moduz? Oso ondo, mi esker. Eskerrik asko zeuri, gu lezaman hartzea haitik. Pentsatzen dut gainera gaur goizean goizetik, ez? Tokatuko zala hona etortzea. Bai, goiz guztietan hemen gauz entrenatzen da, baina arratsaldean ona zugaz egoteko. Ze orduk aldera etorri zara gaur? Gaur goizean, nik uste dut ailegatu zela 9 tarditan gutxi gora bera ona. Entrenamentua 10 terdietan zan? Bai, 10 tarditan, ordu bete. Denbelerik ez da atletiken? Ez, hemen Logeratzen da. Ez, hemen lanak aiatzen dira onda. Zuzenean entrenatzera etortzen zarete edo hemen gozaltzen dozue, aurretik ere hemen zerbait egiten dozue? Bai, gozaltzen dutenok daukate gozaria hemen, nabau gozaltzen dugu hemen, eta baskaria bai jokagu. Azkenean nahiko denbora pasatzen dugu hemen, nik uste dut taldearentzako ona dela bai ez, momentu beste bakarrik ez, zelaian bakarrik ez egoteko, beste momentu batzuk bai guztio batera egoteko, nik uste dut oso ondo dagoela hori. Gero, elikadurari buruz eta zurekin hitz egin nahi dut, sakonago, badakidalako garrantzi handia ematen diozula, baina nonbaiten irakurri dut, astean pare bat alditan gitxienez, gozaldu gabe entrenatzen dozula. Hori holan da, edo egiten zenuen? Ez, hain egiten dut egunero. Egunero? Bai, hain nago egiten paleo estiloa, ni azkenean, bakarrik elikadurarekin, lanarekin bebo bai entrenamendua garratzaldez, nik egiten dute normalean bat edo bi baskari egune. Normalean egiten du baskaria da afaria, eta batzuetan bakarrik afaria. Bai. Eta horrek, esan nahi, adibidez goizetan, ez? Sabela utzi daukazula edo entrenatzeak, horrek ze abantaila ematen dizu edo? Bueno, azkenean energi fuente asko dauz, ez? Batzu dira karbohidratoak eta beste batzuk grasak eta egiten duzu beste energi fuente horrekin lan egiten duzu eta nik uste dut abantaila asko dituela, baina hemen egon algara horretaz hitz egiten denbora asko. Bale, bueno, gero horrekin jarraituko dugu, baina horretik galdetu nahi dizun apur bat inguruan buruz, ez? Elkarrizketa horretik esaten zenean, bueno, berriro etxera bueltan. 2 urte terdi pasadozuz Gasteizen, Lezamatik kanpora, esan daigun. Gauzak lehen bezala topatu dituzu, zerbait aldatu da? Bueno, azkenean nik uste dut atletik taldea talde guztietatik gitxien aldatzena hau da, ez? Jokalariak urte asko dauz hemen, filosofia azkenean badakizu nolakoa da, orduan nik uste dut hori egiten duela hau asko ez aldatzen. Azkenean ia guztiekin egon nintzen aurreko etapan, da oso pozik nago bai berriz bueltan egoteko. Eta aldagelan adibidez, gehienek ezagutzen zaituzte, zure tokia zein zan ere jakingo zuten eta zure takila zein zan. Hori errespetatu dizute eta berreskuratu duzu edo? Ez, azkenean zenbakia bai, takia normalean zenbakiak eramaten dute, orduan zenbakia aldatu egin dut, takia galdu egin dut, baina San Jose adibidez, bigarren edo hirugarren egunean gauza bat ekarri zidan eta utzi zidan takian eta utzi zidan aurreko takian. Lehen zeneukan takian. Hori, anekdota bezala. 19 dekozu orain. Orduan aldamenean dekozuz, Aritz eta Oskar? Bai, baina hemen batzuk aldatu dituzte zenbakia baina jarraitze dute. Orduan pixkat desordenatu da. Baina bai, San Mamesen bai, Aritzen eta De Marcosen ondoan dago. Bueno, eta hemen adibidez, gaur goizean aldagelera sartu zalenean, nor zeneukan aldamenean? Raúl García da Mikel Rico daukat nire alboan. Eta gaur goizeko 9 terdietan, zu horra sartzen zara, aldatzen hasten zara, zertaz hitz egiten dute Raúl García, Ibaik eta Mikel Ricok? Bueno, hitz dugu, ja daukagu hor jarrita ze entrenamendu edukiko dugun, goazik gimnasiora bai kalentamendu bat egitega, edo fisiora kalentatzeko, hankan kalentatzeko, azkenan zeo zer egiten duzu, hitz egiten duzu nik uste dutea denbora osoa daukazuen entrenamendua ea zelako dan. Eta entrenamendu ostean, lehenengo mailako aldagela baten edo partido baten ostean, txip apur bat aldatzen hasten zaretenean, zelako elkarrizketak entzuten dira? Bueno, anekdotak arratsaldean egingo duzun, edo nonogaz geratzen baduzu arratsaldean baitz egiten duzu zer egingo duzun, bebai egiten dugu tratamendua eta zen lehen zan duzuan moduan bazkaltzen dugu, azkenean nik uste dut eguneroko gauztetaz hitz egiten duzu. Esan duzu norbaitekin geratzen bazara,
nik noizbait uste dut Aritzi izan zela entzun nion. Zerbait berezia baldin badauka talde honek da, kuadrilla bat garela, iaia kuadrilla bat. Hori horrela da eta hemetik kanpo ere egiten duzu ez gauzak elkarrekin? Bai, esan lehen zen zu moduan, nik uste dut azkenan atletik eske diferente da horretan be bai. Nik uste dut danak amengoa izateagatik guztuak gutxi gora bera nahiko berdinak dira, orduan egiten duzun gauzak berberak dira eta asko geratzen duzu zure taldekidekin. Gauza bat nagoela ere, seguro aldatu dana zu hemen zaudenetik eta da, ambientea, giroa aldagelan. Esan nahi, zu iritsi zeinenan momentu zail bat zan, gauzak kirol ikuspegitik begiratuta gaizki zijoazen nahiz eta hobekuntza orduan hasi zan. Orain pentsatzen dut beste lasaitasun bat eta beste umore bat egongo dela, ez? Bai, azkenean giroan hori bai ikusten da asko, ez? Emaitzak nola doazen, klasifikoa ikusita nola doazen. Hori asko egiten du, gure lana da, umorea bai hortaz doa, ez? Gauzak ondo badoaz asko errezagoa da eguna pasatzea eta gauzak txartu badoaz asko zailagoa da, nik uste dut pertsona guztientzako. Zuen esan zuen moduan, nik etorri nintzen taldea aldatu egin zuen, taldea bi edo hiru emaitza onak zeramatuen, eta nik orain sorte eduki dut ez, olako jarrera edo olako joera eramatea, nire azkenean oso pozgarria da. Eta momentu txarroietan nor da, apur bat, giro animatzen duena edo besteen alboan dagoena? Badago baten bat edo gehiago da talde kontu bat? Ez nik uste dut hori talde kontu bat dela, ez? Dana batera bultzatu behar gara, dana batera lan egin behar dugu zelaian aurrera ateratzeko gauzak, eta hori nik uste dute diferentzia markatzen dituela. Pentsatzen dut bai zu zeu ere personalki, azkenengo aste hauetan eta gero eta posago, gero eta zoriontsuago gauzak zelai gainean ez nahi du batez ere gero eta hobeto ateratzen ari zaizkizulako baita ere, ezta? Bai, ni oso pozik nago azkenengo urteotan daraman boladarekin, ez? Alabeseko 2 urte erdiak oso onak izan dire pertsonalki da kolektiboki eta bueltatu nahi zenetik oso pozik nago. Ni banekien azkenan jokalari oso onak zaudela hemen Atletiken, zaila izango zela sartzea, baina lehen esan dugu moduan, taldeko emaitzak onak badira oso errazago da dana eramatea. Egia da, azkenengo 2 edo 3 partidoetan asistentziak ematea konfiantza ematen dizula, baina oso pozik nago. Baina zu Gasteizen, zeuk esan duzu, han hamaikakoan beti zeunden, idolo bat zinen, gainera Gasteizen ere oso ondo hartu zintuzten eta bizimodu aldetik ere oso gustora zenden, eta zeuk esan duzu, bazenekien nora zentozen. Erabakia zentzu horretan, norbere prozesu mentala ere, nabarmentzeko izango da, ez? Norbere buruari esatea badakit nora noan eta badakit gauzak ez direla igual orain arte bezala izango. Bai, azkenean olako desizio bat hartzeko niretzat oso zaila izan zen. 2 urte erdi oso onak izan ziren, esan nuen gainea nire prioritatea han geratzea zela, baina azkenean beti esan dut atletiko gana zela. Eta atletik deitu zidanean, mentalidad aldatzen da, ez? Etxera bueltatzea, zure taldea bueltatzea. Naiz eta zuk esan dugun guztia jakinda, nik uste dut preparatu nagoela, Alabesen bezalako minutuak eukitzeko eta taldeari aportatzeko. Gasteizekin kontaktua izaten jarraitzen duzu eta hango jendearekin eta ara itzultzen zara? Bai, etorri nintzen dizke, Bilbora bizitzera etorri nintzen orain dela aste bet edo 2 aste, ez gehiago. Orain arte handik zentozen. Bai, hilabete erdi edo 2 hilabete egon naz joan da etorri. Azkenan zaila da, nahiz eta 40 minutu edo 50 minutu izan, zaila da egunero joan da etortze egotea, baina egon nintzen hilabete erdi edo 2 hilabetean oso pozik egon nintzelako, ez bakarrik taldearekin, jende guztiekin,
asko eskertzen diet eman diaten guztiagatik, eta bueno, jarraituko naiz joaten, askotan joaten naiz partido neurketek guztera be bai, alduan momentuetan joaten naiz. Eta hau guzti hau eginda, eta zuretzako zaila izan den erabaki bat hartutan nahiz eta atletikera etortzeko izan, sentsazio daukazu zurekin apur bat injustuak izan garela, ez dakit kazetariak, ez dakit zalegoaren parte bat, ez dizugula astirik eman? Nahi genuela ja lehenengo minututik Ibai euneko eunean ikusi? Ez, baina eske futbola hola da. Azkenean jendeak ezin du denbora eman jokalari bati. Jokalari bat etortzen denean eta gainea taldeak ematen zuen situazioarekin, espero dute euneko euna ematea lehenengo momentutik. Alde horretatik asko ikasi egin dut, nik uste dut eboluzio handia eduki dudala alde horretatik, eta ondo darama jendea egiten du, esaten du gauzak normalean nahiko ondo darama. Zerbaitek min eman dizu? Oainez. Ikasi egin dut eramatera, oain dela urte asko bai. Oain kritika honak direnean ondo eramaten ditu, gaina eskertzekoa da, ez? Jendeak errespetuekin hitz egiten badizu, eskertzekoa da. Eta kritikak txarrak direna, errespetu barik ez dut ematen importantzia ez ere ez. Egoera horretan, bi aukera daude. Eta gainera normalean, ez dinot beti, baina askotan futbolariek aukeratzen dutena da. Ezi moduko bat eraiki, burbuia moduko batean sartu, kontaktua moztu, esan nahi dut, zu sare sozialetan oso kontaktu zuzenekoa zara eta zaleekin hitz egiten duzu eta bar. Kontaktua moztu eta esan, horrela ja ez diate minik emango, baina zuk aukeratu duzu justo kontrakoa. Hori zehaitik. Azkenean, ni futbol jokalaria aurretik pertsona naiz, orduan gustatzen zait pertsona normal bat bezala, pertsona normala naizelako hitz egitea eta bai opinioak ematea, beti errespetuarekin, eta nik uste dut azkenan hori onena dela, nik ezin diozu mundu guztiari gustatu ez da futbolean edo futbol zelaien kanpoan. Hori danok jakin behar dugu. Orduan, errespetua behar dago, ez da problemarik jendearekin hitz egiteko, jendearen harremanetan egoteko, ni bebai bestaldean egon naz, eta gustatzen zidan, hona etortzen nintzenan, txikian nintzenean, argazkia egitea beraigaz, edo hitz egitea, hori eskertzekoa da. Orduan nik uste dut, beraien aldean jartzen garenean asko sobe dela. Behin esaldi bat entzun izun eta uste oso esaldi egokia eta ona dela. Futbolean normaltasuna falta da, esan zenuen. Bai, eta nik uste dut lehen gitzia baina hain askoz gehiago. Normaltasuna nik uste dut oso ona dela. Gaina olako atletik klub batean, taldekideen arteko edo klub bateko eta zaleen arteko harremanak normaltasunera ematea nik uste dut oso garrantzitsua dela, gertu egotea oso garrantzitsua dela, guretzat oso garrantzitsua beraiek direlako. Eta hori jakin behar dugu. Azkenean Samamesen emaitzetan beba ikusten da, Samames ondo badago, taldeak asko sobe dago, eta oso garrantzitsua da normaltasunez bizitzara ematea. Azkenean pertsonak gara, lehen esan dugun moduan, eta hori da garrantzitsuena. Seguru asko gauza gehiagotan aldatuko zinen Gasteiz egon zaren 2 urte terdi hauetan. Baina nik nabari dut Ibai helduago bat. Eta galdera da, zenbaterainoko zerikusia dauka horretan Aiala deitzen den neskatotxo batek? Aita izatea azkenean nik uste dut bizitzan bizi alduzun egoerarik onena dela eta pozgarriena. Ume bat eukitzea gainea, nire emazteagaz txarto pasa egin genuen, bi aborte euki genuetelako eta gogorra izan zen, eta orduan guretzat umea eukitzea zu esan duzun moduan, helduago izateko laguntzen dizu, gauzak beste modu batera ikusten dituzu, ez dakit, ezke bizitzako momenturik onena da. Irrifarre ateratzen zaizu. Bai. Ikun zaitu, gainera sare sozialetan, argazkiak berekin, join dela aste batzuk aitaren eguna izan zen, era bat aldatu zaitu. Bai, era bat ez asko aldatzen da bizitza, baina hobetzen du. Azkenean, momentu gorra dauz be bai, igual logure asko gehiago daukazu, edo momentu batzutan ez duzu ez nahi, baina gero musu bat ematen dizudenean edo ez dakit, ez dau
hitzik hori deskribitzeko. Kontatu behar diazu, esan diazu, emazteak modu batean, zuk beste batean, hainbesteko hizkuntzatan egiten duzuela alabarekin. Bai, emazteak azkenean gaztelaniaz eta ingelesez daki oso ondo, euskaraz ez, Las Palmaseko delako, orduan berak ingeles egiten dio, nik euskaraz egiten diot, eta gazteleraz azkenean oso erraz dauka ikasteko gure aitita mamarekin, eta bebai kaleko jendearekin, orduan asko zerreza daukagu, baina hiru hizkuntzak nik uste dut ahalik eta arinen ikasten baditu asko zerrezago da berarentzat. Bueno, gai aldatuko dugu, bestela hemen baba Dario hasiko zara, eta beste aldaketa bat zugan, lehen apur bat aipatu dugu, baina zure bizi estiloa erabat aldatu duzu. Bai, asko aldatu dut. Azkenean alabezera joan nintzenean, Marcos Llorente ezagutu nuen eta berari esker eta bere familiari esker ikasi egin dut zer zen estilo paleo eramatea eta nire gorputzari asko lagundu egin dio. Eta labur nola esango zenduke, zer dan paleo estilo hori? Elikadura aldatzea, lehen esan dizuan moduan, entrenatzea ayuno egiten, bat edo bi janari egin egunero, eta elikadura, nabarmena da elikadura, ez? Azkenean, berdura, fruitak, haragia, arraina eta arrautzak gutxi gora bera hortik doa. Ez ditut jaten cereal bat bez, procesados eta azukares zebez, gutxi gora bera hortik doa. Azkenean janari aian, osea, ez oain egiten ari direten janaria. Benetako janaria. Benetako janaria jatea. Sukaldean ere ibiltzea gustatzen zaizu? Bai, asko. Bai, Bai, lehen ez ebez. Eta eskuna daukazu? Porque gauze bat ibiltzea eta beste bat? Nik uste dut hobetzen ari nazela. Hobetzen ari nazela, baina oraindik dela 3-4 urte ez nuen zebez egiten. Da hartu diot hori gustua eta gustatzen zait asko bai. Adibidez, joango bagina gero, afari jatera zurera. Ze prestatuko zenduke jakinda, hone egongo dala? Bueno, adibidez nire platurik onena gehien gustatzen zaidana da boniato, arrautza da jamoi. Osa, boniatoa patatak beharrean, ez? Bai, hori da, dultzago dala, eta gero egiten dut pan de yuca egiten ditut, eta espektakular. Osa, gainera zara, sukaldaria, zelan esaten da, beste leku batzuetako influentziekin eta, ezta? Bai, azkenean, redes sozialak bai asko ikaste duzu, ikusten, jendeari ikusten, eta, bueno, hilabete bat barru, Marcos, ni eta beste bi sozioa Madriden aterako dugu restaurante bat. Begira. Bai, elikadura, olako elikadurarekin. Begira, oso interesgarria. Eta azkenengo bat etorkizunera begira jarri aurretik eta elkarrizketa bukatzen joateko. Moda ere asko gustatzen omen zaizu, baina moda, modelo bezala zeu ibiltzea, tendentziak zeintzu diren ikustea. Ni modelo bezala, bakit ez nazela ona, baina gustatzen zait argazkia, gustatzen zait moda, nire emazteari bai, orduan, azkenean olako gustua badaukazu, argazkiak egiten dituzu, eta pixkat horretan ere bai, zuk esan dizu moduan, ikusten dut tendentziak, baina estilo propia eramatea gustatzen zait. Lehen esan diazuz, Samameseko takila daukazu Aritz eta Oskarren artean. Hori zabaltzen badugu orain, kremak eta olako gauzak asko topatuko ditu, zeure burua zentzu horretan asko zaintzen duzu? Bai, Lezaman errezago, bai, Samamesen azkenan bakarrik egun bat astero egoten gara, baina bai, gustatzen zaite kuidatzea eta baitut krema da hainbat gauza. Etorkizunera begira jarrita eta berriro kirol esparrura bueltatuta bai. Denboraldi amaierara bitartean talde honeri permanentzia baino gehiago eskatzea da oso memoria gutxi eukitzea? Nik uste dut mentalietate honena guretzat da pausuz pauso eramatea. Azkenean ez gara fijatu behar noraino helduko garen. Pausuz pauso eramatea, partidu eta mentalitate hori da
onaino ekarri digudana, orduan horrela jarritu behar dugu. Ez dugu esan behar non egon bar garen, non egon garen denboraldia amaitzean. Ikusiko dugu, ilusio daukagu, eta lan egingo dugu ahalik eta goraino ailegatzeko, baina badakigu zaila dela eta onena guretzat hori dela partidu bakoitza pentsatzen. Banekien ez hori esango zenidala, galdetuko dizut non ez duzuen egon nahi, alegia. 7. izatea marroi bat da? Ez, oin sinatzen dut. Bai? Bai. Naiz eta datorren urtean arinago hasi behar? Ez egu importa. Azkenean, Europana jolastu ahal izatea, naiz eta hilabete edo uda ez eukitzea, guretzat hurrengo urtean Europan egotea oso premio handia izango zen. Azkenengo biak, udara begira, esan duzu zuk uda. Aitor Eliztegiri, zer egin behar duen esango beharko bazenio, esan nahi du, zu itzuli zara eta oso ondo itzuli zara eta jendeak beso zabalik hartu zaitu. Joan ziren eta orain berriro etorri daitezkeen beste taldekide batzun izenak entzuten dira, zer ingo zenduke zu kasu horretan? Atletikako pentsatzen badugu onena dela, etortze. Azkenean, klube, danok nahi duguna da kluba aurrera egitea, orduan esango nioke egiten ari den gauzak jarraitzea ondo eramaten ari duelako. Eta azken, aurten gauzak txarto joan direnean, batzuek batez ere hemetik kanpora filosofia hau zalantzan jarri dute. Filosofia honek etorkizuna dauka? Bai, zalantzan jartzea olako filosofia nik uste dut daramagun urteak gainea azkenengo ez dakit, 8 edo 9 urte kenduta hau azkenengo biak taldeak Europan egon da, aurten bebai nik uste dut gertu egon garela, nik uste dut zalantzi zina dela gure filosofia eta beti ona da diferentzia markatzea beste klubekin. Oso ondo, Ibai. Eskerrik asko eta suerte hemetik aurrera. Ni esker zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.